Ba, esan bezala gaur gurekin dugu Iratxe Alvarez, ESK-ko sindikatuko bozeramailea Nafarroan, eta bihar klimaren alde egingo den grebari buruz hitz egingo digu. Arratsaldeon, Iratxe. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi. Biharko prestaketekin suposatzen dut? Bai, azkenengo flekoak edo ikusten eta bai, biharko ja prest. Eta greban parte hartzera deialdia zabaldu duzu, ez? Bai, zabaldu dugu deialdia Steilas sindikatua eta ESK. Egia da gu berez ez garela greba honen deitzaileak edo deitzaile nagusiak, batez ere guri etorri zitzaigun deialdi hau, gure militantzia parte hartzen du mugimendu ekologistan eta bar, eta horren bitartez etorri zitzaigun grebaren nagusi hau, eta guk batez ere ikusi dugu aukera hau edo nahi dugu izan tresna besterik ez. Guk ez diogu inolaz ere kendu nahi zilegitasuna mugimendu ekologistari eta horren inguruan dauden ikaslei zilegitasun hori haiena da eta hori sindikatuan oso argi daukagu, baina bai lan greba planteatzen zenean guk ulertzen genuen gu ginela bakarrak edo sindikatuok genuen responsabilitatea bazen greba hori posiblea izatea, ez? Eta egin dugun bakarra edo egin duguna Steilasekin batera da greba hori legeztatzea eta posible izatea bai Nafarroan, baita Euskal Erkidegoan ere. Eta uste duzu greba hau garrantzitsua dela? Bueno, guk ikusten dugu greba hau aukera bat bezala. Zene dute egia da, zaila dela halako greba bat aurrera ateratzea lan munduan ari naiz batez ere, baina gure helburua ez da horren beste jendeak greba egitea, baizik eta mobilizazioetan parte hartzea, eta batez ere balio baldin badu lan zentroetan nolabait greba honen inguruan eta klimaren auziaren inguruan eztabaida sortzeko eta kontzientzia pizteko uste dugu baliogarria dela, ez? Eta batez ere hori da gure helburua eta nahi duguna greba honekin. Gelditzen baldin badira lantokiak asko sobe, baina desde luego ez da hori helburua edo behintzat ez da helburu nagusia, ez? Baina badugu esperientzia mugimendu feministarekin bi grebak deitu zituenean, ez? Eta badakigu oso zaila dela halako grebak lanarekin antzaz harreman estua ez duten greba hauek aurreratatzeko zailtasun asko ditugu, baina bai uste dugula hori aukera bat bezala eta behintzat gauza asko eta birplanteatzeko eta eztabaidatzeko. Eta ze ekimenak daude antolatuta? Aste guzti hontan izan dira ekintza ezberdinak, bai elkartaratzeak, erakusketak, hitzaldiak eta bar, aste guztian zehar, eta biharko badaude bi ekitaldi nagusi, 12etan ikasleek antolatutak udaletxe plazan izango da elkarretaratzea, eta arratsaldeko 6etan Gaztelu plazan kale jira abiatuko da. Horrekin nahasketa apurtxo bat egon da, azken momentura arte hasieran eta holan urtik ikusten badu jendeak triptikoak eta bar hitzordua jartzen da udaletxean ere, baina azkenengo momentuan aldaketa egon da udaletxearen partetik eta aterako da azkenean Gaztelu plazatik. Eta parte hartzea nolakoa espero duzu, handia edo? Azken finean da mota honetako lehenengo greba, ez, hemen? Bai, hori da, ez dugu halako grebetan esperientzia handirik, erreferentzia bakarra lehen esan zuan bezala mugimendu feministak antolatutako greba horiek dira. Ez dakigu zer gertatuko den, ez? Halako grebak dira beti gu bai egoitzetan jaso ditugula deiak eta jendea prest dagoela gelditzeko. Guk espero dugu parte hartzea handia edo behintzat nahikoa izatea. Egia da Iruñan egun berezia dela, bihar San Fermin txikitoa hasten dela, baina dana egin daiteke.
Eta klimaren alde, zer nolako aldaketak uste duzu egin beharko genituzkela? Bueno, gu batez ere zentratu gara, eta hori izan da gure diskurtsoan lan munduan. Duela ja urte asko ari garela sindikatuan horren inguruan lanketa sakona egiten, ja gure laugarren asanbladan gogoz aztertu genuen klimaren inguruan, ez bakarrik klimaren inguruan, ez, baizik eta bai lan munduan, baita naturarekiko harreman horiek, ez, zelakoak diren. Gu uste dugu ezinbestekoa dela produkzio ereduak guztiz aldatzea, sostengarria ez delako, batez ere, ez, eta kapitalak azkenean, kapitalismoak egiten duena da, bai prekarietatea, baita pobrezia horretatik edan eta guztia zuntzitu, eta aprobetxatu ere naturaren errekurtzoak, guk uste dugu horrela ez goazela inora. Bizitzak, eta hori behin eta berriz esan dugu, erdigunean jarri behar ditugu, eta jasangaitza da, momentu honetan biziari garen egoera, ez? Eta egia da, eta batez ere badago guk egiten dugun beste irakurketa bat, hau ezin dela, langileok ezin garela horren oztopo izan, ez? Aldaketak egon behar dira, beste eredu batzuk planteatu behar dira, baina ezin ditugu horren ondorioak langileok ordaindu, ez? Hori bai uste dugula ez dela bidezkoa, ez dela zelegia, eta ez dela guk ez dugula eredu hau antolatu, beraz antolatu dutenek ordaindu beharko dute beharrezko transformazio hori, ez? Hori ere oso argi daukagu, eta gero ere, aztertzen genituen ere, beste beti egon gara aztertzen eta eztabaidatzen enpleguaren inguruan, enplegua zer den, ez? Edo zelan liteke momentu honetan enplegua izatea hiritartasuna nolabait ematen diguna, ez? Eskubide sozial guztiak eta eskubide guztiak enpleguari lotutak daude, eta jakin badakigu badaudela lan pilo bat, enpleguak ez direnak, lanak direnak, eta gainera horiek direla hain zuzen ere gizartea kohesionatzen eta sostengatzen dituztenak, eta ari naiz bai modu voluntarioan edo militantziaz egiten diren lan guzti horiek ezinbestekoak direnak gizartea aurrera egiteko, baina baita ere etxeko eta zaintza lanei buruz, horiek bai batzutan enpleguaren itxura hori daukatela, baina hala ere ez daukate aitortzarik, ez aitortza ekonomiko justurik, eta maitasunez, kakotzen artean, egiten direnean, bai harreman afektibo eta familiar horren inguruan egiten direnean zaintza lan horiek ez dutela inolako aitortzarik, eta azken finean horiek dira sostengatzen dituztenak gure gizartea, ez? Eta hori ere hor jartzen dugu mahai gainean, ez, horren inguruko eztabaida agertzea. Eta esaten duzunean bizitza erdigunean jarri nahi duzuela, esan nahi duzuna da pertsona guztien ongizatea edo... Pertsona guztien ongizatea eta produkzio eredu horiek onartu ezin duguna da justo bizitzaren kontra egitea, ez? Badakigu gure planeta eta gure errekurtzoak finituak direla, mugatuak dira, beraz ezin dugu jarraitu norabide horretan momentu batean geldituko da, ez? Eta hori gertatu baino lehenago, nik uste dut neurriak hartu behar direla, eta beste produkzio eredu berriak bilatu behar direla. Eta neurri hauek edo aldaketa hau eman dadin, nork eman behar du lehenengo pausoa? Hombre, guretzako erresponsabilitate handiena instituzioek eta estatuek dute, holan, batez ere, haien dutelako hori aldatzeko gaitasuna, ez? Eta bueno, kudeatzeko nolabait aldaketa horiek, eta batez ere egiten ari direna, eta hau gertatu zaigu sindikalgintzan, gertatu da mugimendu feministarekin eta hainbat borrokekin, egiten dutena da zuriketa kanpaina bat, bihar aterako dira seguruenik, haien deklarazio instituzionalekin, inkluso elkarteratuko dira parlamentutan eta bar. Nafarroan adibidez,
ez dakit zer egin duten, baina seguru zerbait egiten dutela, baina hurrengo egunean berriz hasiko dira matraka emoten abiadura handiko trenarekin. Ez da esaten dutena, baizik eta egin behar dutena eta egiten dutena, ez? Eta nik uste dut hor, aprobetxatzen dituztela ere halako mugimenduak eta gizartean nolabaiteko mugimendua sortzen duten gauza horiek zuriketa hori egiteko eta gu hori ezin onartezina dela, erabat. Eta egun hauetan ematen ari den klimaren, ez dakit nola ditzen den, goi gailurra edo cumbre del klima hau, ze iritzi duzu hor gertatzen ari denaz? Nik uste dut halako egia da horren inguruan eztabaida handia dagoela, ez? Nortzuk egiten duten, zertarako, ez lehen instituzio buruz hitz egiten genuen, nolabaiteko instrumentalizazio bat badagoen edo ez, zeuenik bai, nik horretan ez daukat zalantza handik, nik uste dut gure sistemak aprobetxatzen dituela halako mugimenduak, bere ganatzeko eta bere erara moldatzeko, baina nik uste dut haratago joan behar garela eta horrek balio baldin badu, fokua horretan jartzeko, nik uste dut hori ere aprobetxatu behar dugula, buk ere badakigula gauzak aprobetxatzen eta gurera ekartzen, bai irakurketa kritikoa egin behar dela horren inguruan, baina nik uste dut gauza horiek bere garrantziare badute. Honetan, gai honetan, beste askoetan bezala ere, egin behar dugulako oso pedagogia handi bat eta sozializazio handia, gizarteratu behar den gaia dela, egia da oraindik gizarteak ez duela gehiegi ulertzen edo asumitzen daukagun egoera, eta hori aprobetxatu albaldin bada, egingo dugu. Eta benaz, zuek proposatzen duzuena da, gutxi gora bera, sistema aldatzea, ez? Bai. Bai, ekonomikoki... Bai, orokorrean sistema aldatzea, baina erronka zaila, Baina, horretan, gu duela, hilabete batzuk ekaina izan genuen gure 5. asanblada nagusian eta hor leloa zen ametsak errotuz. Ameslaria da sistema aldatzearena, baina ez daukagu beste zer egiterik. Horretan gabiltza, hainbat urte eman ditugu sistema aldatu nahian eta jarraituko dugu, ez? Bestela etxera desde luego ez gara jungo eta jarraituko dugu sistema aldatzen saiatzen behintzat. Eta uste duzu herritarrek ere sinisten dutela horretan? Nik uste dut baietz, jendeak ez dagoela gustora daukagun panoramarekin. Egia da, krisialdi oso gogor batetik atera berriak garela, badirudi krisialdia berriz errepikatu behar dela, eta horrek ez nolabait jendeak batzutan berpizten du, baina beste batzutan izutzen du ere. Baina bai, somatzen dut jendea ez dagoela gustora, egia da zaila dela topatzea bidea, nondik atera korapilo honetatik. Baina bai, nik uste dut gero eta gehiago. Eta adibidez, klimaren inguruko mobilizazio hauek hasi ziren ikasleek bultzatuta. Eta egia da, igual, Euskal Herrian ez direla hainbeste ekimen edo egin honen inguruan, zergatik uste duzu beste herrialdetan hemen baino potenteagoak direla mugimendu hauek? Ez daukat arrazoi garbi bat, baina egia da Euskal Herrian zoritzarrez baditugula gorapilo gehiegi askatzeke oraindik. Agian izan daiteke hori arrazoia, baditugu hor gauza asko konpontzeke. Egia da ikasleek hasi zirela mobilizazio hauekin eta txikiak izan direla Euskal Herrian, baina gauza handiak txikitasunetik hasten dira beti, Orduan, nik horretan esperantza daukat, gero eta gehiago mugitzea eta